Jaun Andreok, bukatu da urtengo denboraldia. Bai horixe, orain oporra. Merezi dugu atxedena. Arrazoi duzu, lana gogor egin dugu aurten. Bai, baina uda bikaina izan da. Zenbat bezero pasa dira guztira? Ordenagailuan begiratu beharko dut, baina gutxi gora bera 200 pertsona. 200 bezero. Hau da marka. Eta denak poz-pozik. Denak, ez dakipa. Tira, norbait kexatuko da, baina gehienak pozik seguru. Interneten oso iritzi onak utzi dituzte. Bai? Bai. Entzun. Ostatu polita da. Oso garbia eta langileak oso jatorrak. Jakina. Beste bat. Oso gustura izan gara ostatuan. Hurrengo urtean itzuliko gara. Hau da arrakasta. Ez jarra ditu irakurtzen. Ospatuko dugu? Noski, urtero bezala, ezta? Hori da, arratsaldean elkartuko gara. Ados? Konforme. Gero arte. Gero arte. Hau da urteko momenturik onena. Mundu guztia lanera, eta gu oporretan. Dena den, ez alda zerbait falta. Zer? Musika, gizona. Egia. Horrela bai. Gora Pilartxoenea ostatua. Gora! Gora!